Erreakzio kimikoa gaiarekin hasiko gara. Dagoeneko ezagunak dituzue materian eman daitezken aldaketa motak eta baita haien arteko desberdintasunak ere. Beraz, gure hurrengo helburua hauxe izango da. Erreakzio kimikoen ikerketa eta haien aplikazioa kasu praktikoetan. Baina zer da erreakzio kimiko bat? Erreakzio kimiko bat prozesu bat da non sustantzia bat edo gehiago, erreaktiboak deiturikoak, propietate desberdineko sustantzia berrietan eraldatzen diren, produktuak izenekoak. Esan dezakegu, erreakzio kimiko bat, unibertsoaren zati batean gertaturiko transformazio bat dela, non masa kontserbatu egiten den. Masa materiaren propietate bat denez eta materia atomoz osatuta dagoenez, honek zera esan nahi du. Erreakzio kimiko batean atomo kopurua kontserbatu behar dela. Hau da, erreaktiboen atomo kopurua eta produktuena berdina izan beharko da. Hori dela eta, erreakzio kimiko batean, erreaktiboen atomoen berrantolaketa gertatuko da produktuak eratzeko. Aurrekoaz gain, kontuan izan behar dugu ere, erreakzio kimikoetan energia transferentzia gertatzen dela. Eta irizpide honen arabera, bi erreakzio mota aurki ditzakegu. Erreakzioak non energia zurgatzen den, adibidez, glukosaren formazioa fotosintesia prozesuaren bitartez, eta erreakzio hauek endotermikoak deitzen dira, eta badaude ere erreakzioak non energia askatzen den, adibidez, metanoaren edo gas naturalaren errekuntza, karbono dioxidoa eta ura eratzeko. Erreakzio hauek exotermikoak deitzen dira. Ikus dezagun orain nola errepresentatzen diren erreakzio kimikoak. Horretarako ekuazio kimikoak ditugu, aldaketa kimikoen errepresentazio sinbolikoak. Adibide zehatz baten bidez landuko ditugu ekuazio kimikoak. Uraren formazioa hain zuzen ere. Ondoren, daukagu errepresentatuta uraren formazioari dagokion ekuazio kimikoa bere errepresentazio molekularrarekin batera. Ekuazio kimiko batean, erreaktiboak ezkerraldean idazten ditugu eta produktuak eskuin aldean gezi baten bidez bereiztuta. Geziak erreakzioaren norantza adierazten digu. Kasu partikular honetan, erreaktiboak hidrogeno eta oxigeno sustantzia molekularrak dira eta bakoitza bi atomoz osatuta dago. Produktuaren kasuan, ura, molekularra baita, molekula bakoitza hidrogeno bi atomoz eta oxigeno atomo batez osatuta dago. Aurretik, esan dugunez, erreakzio kimiko batean masa kontserbatu behar da, eta horretarako atomo kopurua berdina izan behar da erreaktiboetan eta produktuetan. Gure kasu partikular honetan zera ikus dezakegu. Hidrogeno atomo kopurua berdina da hasieran eta bukaeran. Bi atomo hasieran, bi atomo bukaeran. Baina oxigeno atomo kopurua ez da berdina. Bi atomo hasieran, atomo bakarra bukaeran. Beraz, atomo kopurua berdina izateko, egin behar duguna izango da. Parte hartzen duten molekulan kopurua aldatu, horrela lor dezakegu atomo kopurua berdintzea. Kasu honetan, ur molekula bat gehituta, orain bai, bi atomo oxigeno ditugu hasieran eta bi atomo oxigeno ditugu bukaeran. Baina ze gertatu da aldaketa txiki honen bitartez? Orain, hidrogeno atomo kopurua desberdina daukagu hasieran eta bukaeran. Hasieran bi atomo eta bukaeran 4. Beraz, kopurua berdintzeko gehituko dugu beste molekula bat ur. Eta horrela bai, atomo kopurua erreaktiboetan eta produktuetan berdina izango da. Eta orain bai, erreakzio kimikoa doituta daukagu. Horrela errepresentatuko dugu ekuazio kimikoan. Ekuazio kimikoan
erreaktiboen eta produktuen aurrean agertzen zaizkigun zenbakiak koefiziente estekimetrikoak dira eta molekula kopurua adierazten dute. Eta molekuletan agertzen diren azpiindizeak atomo kopurua adierazten dute. Ikusiko dugu orain beste adibide bat erreakzio kimikoen doiketarako. Kasu honetan, planteatzen dugun erreakzioa hauxe izango da. Zinkaren erreakzioa azido kloridikoarekin emateko zink kloruro eta hidrogeno. Ikusten denez, beharrezkoa da bi molekula azido kloridriko erabiltzea atomo kopurua berdina izateko erreaktiboetan eta produktuetan. Eta hemen, errepresentazio molekularretan ikusten duguna, eramango dugu ekuazio kimikora, eta horrela geratuko zaigu ekuazio kimikoa doituta.